Benetako giratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat. Tubacexeko lan gatazkan auzipetuek, horien senide eta lagunek, Tubacex enpresako langile batzordaren eta erresistentzia kutxaren babesarekin jakinarazi dutenez, ekainaren 15ean eta irailean epaituko dituzte enpresa horretako lan gatazkagatik auzipetu dituzten langile gehienak. Lehen epaiketan ostegunean Gasteizen Tubacexeko langile bat epaituko dute eta 21 hilabeteko espetxe zigorra eskatu dute harentzat. 2021ko otsailaren 23an lantegi atarian izandako protesta batengatik langile batzordeak gogoratu du. Egun horretan ertzainen jarrera orokorrean oso bortitza izan bazen ere, arratsaldean areagotu egin zela naiz eta mobilizazioaren istiluak amaituta zeuden eta orduan atxilotu zutela langile hori. Gainera ertzaintzak betirako lesioa eragin ziola besoan gaineratu du. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan lan gatazkak hizpide. Iraieko epaiketan Aiaraldeko beste enpresa batzuetako langileak epaituko dituzte eta horietako bakoitzarentzat 4 urte eta 7 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du fiskaltzak. Beste 2 langile ere epaiketa zain daude eta langile batzordeak salatu du espetxe zigor guztiak batuta 20 urte baino gehiagoko zigorra eskatu dutela langileentzat. Aiara Durreta kazetari dugu kameraren beste aldean informazio gehiagorekin. Eguerdion, Aiara. Eguerdion, bai. Tira, konta iguztu ez, zer informazio gehiago daukagu Tubacexeko lan gatazka honen bueltan? Bai, aipatu duzu, ezta? Guztira 20 urte baino gehiagoko espetxe zigorrak eskatu ditu fiskaltzak, Tubacexeko lan gatazkan auzipetutako langilei, ezta? Eta ostegun honetan, epaiketa izango da eta langileari elkartasuna adierazteko eta bere absoluzioa eskatzeko, protesta egingo dute auzitegiaren atarian 9:30. Hurrengo epaiketak irailean izango dira, baina momentu zehazteke dauden egunetan. Eta 4 urte eta 7 hilabete arteko espetxe zigorra eskatzen dute langileentzat eta langile batzordeak gogoratu du, ezta? Ertzaintzaren jarrera oso bortitza izan zela egun horietan eta gainera muntai poliziala salatu du ere. Horrela langilei babesa adierazteko ostegunako protestaz gain beste protesta batzuk ere egingo dituzte. Tubacexeko greba mugagabearen testu inguruan antolatutako mobilizazioen harira 7 pertsona epaituko dituzte eta fiskaltzak guztira 20 urteko kartzela zigorrak eskatu ditu haientzat. Akusatuak mobilizazioetan identifikatutako, salatutako eta atzilotutako herritarrak dira. Horietako batzuk Tubacexeko langileak dira, baina baita Aiaraldeko bizilagunak ere. Alde batetik 3 langileri 36, 21 eta 18 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dizkiete. Desordenak eta agintaritzaren kontrako erasoak leporatuta. Beste alde batetik 3 herritarrentzat 4 urte eta 7 hilabeteko kartzela zigorrak eskatu ditu fiskaltzak, Zaratzoko pikete gertakariengatik, beste 6 lagunekin batera. Horrekin lotuta 2022ko azaroan Aintzanen Mendia epaitu zuten eta azkenean absolbitu zuten. Gauzak horrela, Lab sindikatuak kriminalizazio estrategia dela salatu du eta prozesu judizialen auzipetutako guztiak absolbitzeko eskatu du. Horretarako igandean ekainaren 11an agerraldi masiboa antolatu dute Laudioko lantegiaren aurrean, eguerdiko 12etan. Laneko arroparekin bertaratzeko deialdi berezia luzatu dute. Aldiz, Gorabide enpresako langilek 5 eguneko greba abiatu dute gaurko egun honetan. Hala lan hitzarmenaren negoziazioaren blokeoaren aurrean, Lab eta SK sindikatuek deitu dute grebara berriz ere. Zein da egoera, Aiara?
Bai, horrela da. Gorabide enpresako langileek, borosego egunetako lehen abiatu dute gaurko egunean, eta gainera iragarri dutenez, ez dute baztertzen greba mugabera jotzea, ezta? ELA, LAB eta SK sindikatuek grebara deitu dute, enpresak eta Bizkaiko Foru Aldundiak negoziatzeko erakutsi duen borondate eza salatzeko. Langile ordezkariek halaber, gatazkaren egungo egoeraren erantzule diren, Bizkaiko Foru Aldundia eta enpresa seinalatu dute. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektori ez dau zaintzen. Deko guzdanak agortua gure hitzarmenak oindala urtiet. Eta ez da honi buelta emoteko inolako proposamenik. Langatazkekin jarraiki Bizkaiko ostalaritza sektoreko lan-hitzarmenak pandemia aurretik daude berritzeke. Sindikatuek salatu dute patronalak ez duela bildu negoziazio mailan eta ez duela asmorik konponbiderako lanuzteak egin dituzte blokeoa amaidadin. Akordiorik ez den gainera protesta gehiago izango direla esan dute. Badugu informazio gehiagorik Aiara? Horrela da, protesta gehiago Bizkaiko ostalaritzan, 20.000 langile baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritzako sektorea, eta 3 azpisektoreko langileak dira, ezta? Jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak, eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Egun lan-hitzarmenen negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute langileek eta sindikatuek, izan ere, 2020tik lan-hitzarmena berritu barik dute. Eta hori dela eta besteak beste 3 urte baino gehiago daramatzate soldata igoera barik, eta egoera horrela negozia desblokeatzea eskatzeko ekainaren 29an eta 30ean grebara joko dute berriro Bizkaiko ostalaritzako langileek, eta zehazki Frantziako turra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan. Bestaldetik, Euskal Herriko pentsionen mugimenduak 1.080 euroko gutxieneko pentsioa bermatzeko eskatuko die alderdi guztiei, Voxi izan ezik. Idatzi bat bidaliko dietain zuzen ere Madrilgo Kongresuan ordezkaritza duten alderdi politikoei uztailaren 23a baino lehen, eta mobilizazio esanguratsua antolatuko dute hauteskunde egunaren atarirako. Aiera, zer gehiago dakigu? Horrela da, Euskal Herriko pentsionen mugimenduak mobilizazio esanguratsu bat egingo duela iragarri du, momentuz ez dute datarik finkatu, baina zehaztu dute, uztailaren 23a baino lehenago izango dela, zehazki, hauteskundeen aurretik euren aldarrikapenak oihartzun handiagoa izateko, ezta? Eta era berean, mugimenduak 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea behingoz eskatzeko, Madrilgo Kongresuan, ordezkaritza duten alderdiei gutun bat bidaliko diete, hori Voxi ez diote idatzi hori bidaliko. Azken batean mugimenduak emandako datuen arabera, Euskal Herriko ia 220.000 pertsonaren pentsioa, ez da 1.080 euroko pentsiora iristen, eta horietako gehienak gainera emakumeak dira, eta bestalde, salatu dute 220.000 alargun pentsio ez direla 700 eurora ailegatzen. Ondo da, Aiara, bada informazionekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, bai. Eta lan gatazkekin bueltan, Michelineko 4. greba egunean sindikatu guztiek parte hartu dute. Ekainaren 9an Michelineko lantegi guztietako ordezkariak eta sindikatuak bildu ziren. Gasteizko gehiengo sindikalak gainera iragarri zion zuzendaritzari ez zuela onartuko egindako azken proposamena eta eskatu dio mahai negoziatzailea biltzeko. Negoziazioek aurrera egiten ez badute, ekainaren 19an eta 23an greba egingo dute Michelineko lantegi guztietan berriro ere. Michelineko langileek 4. greba eguna egin dute astelehen honetan. ELA, LAB, SK eta CGT sindikatuek zabaldu dute deialdia. Baina astelehen honetako grebak Komisiones Obreras, UGT, CESIF eta CCM sindikatuen babesa du. Hau da, gehiengo sindikalaren babesa. Ostiralean Michelineko zenbait lantegiko sindikatuak eta ordezkariak bildu ziren Burgosen. Bertan Gasteizko lantegiko gehiengo sindikalak adierazi zuen ez zuela onartuko zuzendaritzaren azken proposamena. Gauzak horrela aurreko egunotan gutxiengo sindikalak antolatutako mobilizazioekin eta grebekin bat egin zuen. Gehiengo sindikala osatzen duten sindikatuek lan hitzarmena berriz negoziatzea eskatu diote zuzendaritzari. 3 eguneko epea ezarri dute mahai negoziatzailea berriz biltzeko. Hau da, astearte honetan data bat zehaztu beharko lukete.
gure posizionamendua kontrakoa zela, esan genion, eta 3 egun eman genizkion berriz eseritzeko eta negoziatzen jarraitzeko. Aste artean azkenengo eguna da eta suposatzen dugu propuesta berriren batekin etorriko dela. Negoziazioek aurrera egiten ez badute, sindikatuek iragarri dutenez ekainaren 19 eta 23an greba egingo dute lantegi guztietan. Izan ere, larun batean eta astelenean, Gasteizen ez ezik Michelineko lantegi guztietan greba egin dute. Hori bai, azpimarratzekoa da, greba soilik egingo dutela negoziazioa apurtzen bada. Azken proposamenean, Michelinek 112ko soldata eskaera eskaini zuen datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldatako kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Eta Araban garela Errioxa Sor markak urtebeteko zigorra ezarriko die marka uzten duten ekoizleei. Estatuko aldizkari ofizialak argitaratu du Errioxa jatorri deitura kalifikatuaren kontseilu arautzailearen estatutuak aldatzeko agindua. Hau da Errioxa Sor markaren barruko upategien edo mastizainen irtera arautzeko agindua. Gauzak horrela Arabako masteak Sor markara joan eta gero itzuli nahi dutenak urte bat merkaturatu gabe egon beharko dira. Espainiako nekazaritza ministerioak Errioxa Sor markak eskatu zuen esklusibotasuna onartu du. Sor marka uzten edo Arabako mahastiak Sor markara joaten diren mahastizainak Errioxako izendapenera bueltatzeko urte bat merkaturatu gabe izan beharko dira. Horrela Errioxako kontseiluak inskripzio bikoitzak saihestu nahi ditu, batez ere Arabako mahastiak Sor markari dagozkienak. Estatuko aldizkari ofizialak argitaratu du Errioxa jatorri deitura kalifikatuaren kontseilua arautzailearen estatutuak aldatzeko agindua. Beraz, Errioxako kontseiluak 2022ko amaieran egin zuen eskaera onartu egin da. Arabako mahastiak Sor marka aurrera eramateko prozesua behin eta berriz oztopoekin aurkitu da. Orain etenda dago proiektua, aurtengo urtarrilean sortu zen kontseilu arautzaile propioa. Abrak 2023ko uztan lehen ardoa lortzea eta 2024an merkaturatzea aurre ikusten zuen. Alabaina apirilaren EAEko aldizkari nagusiak bertan bera utzi zuen izendapen horrekin ardoa saltzeko behin-behineko baimena. Gauzak horrela Europa Batasunaren esku dago Arabako mahastiak izendapenaren etorkizuna. Nola nahi ere urtarrilean iragarri zuenez, ez du Sor marka onartuko Espainiako gobernuaren oniritzirik gabe. Martxoan hegazti gripe kasuen berakadak hegazti azleak lasaitu zituela ematen bazuen ere, maiatzean berriz ere gogor jo du hegazti gripeak Aturri ibarrean. Frantziak neurriak jarri ditu, ekoizpen modu industriala ezinbestean atxikitzeko. Eleberen arabera, ekoizpen moduak berak areagotzen du gaitza. Hegazti gripea berriro ere edatzen ari da Frantzia inguruan. Martxoan beherakada nabarmena izan zen, baina maiatza hasieratik hegazti gripea ugaldu da. Okzitaneako Gers eta Landetan abiatu da gripea, Lot eta Garano eta Biarnoraino zabalduz. Ondorioz, 900.000 hegazti dituzte dagoeneko hilabete baino gutxiagoan. Hegazti gripeak espezie guzti eragin diezaieke eta galera ekonomiko larriak eragiten ditu hegazti sektorean. 2021ko urritik orain arte erregistratutako hegazti gripe epidemiarik handiena bizitzen ari zen Europa. Izan ere 6.000 agerraldi baino gehiago erregistratu ziren 37 herrialdetan. Apiriletik baina beherakada ikusi zen, eta Frantziako agintariek kasu lurraldeko egoera arrisku handitik arrisku moderatura pasatu zuten. Azken hileko gripe gorakadarekin ordea, 91 birus abiagune identifikatu dituzte Aturri ibarrean. 54 Gersen, 24 Landetan eta 3 Biarnon. Ipar Euskal Herrian oraindik ez da abiapunturik identifikatu, eta herri bakar batean ere ez da neurririk behar izan. Frantzian alere hegazti griparen edapena galarazteko neurriak jarri dituzte. Alegia birusaren abiaguneak identifikatzen dituzte eta 10 kilometroko biran hegazti guztiak hiltzen dituzte. 20 kilometroko biran berriz hegaztiak mugitza debekatzen dute salbuespen baimenik ezean. Horrez gain, abere tropetan hegazti berriak sartzea debekatzen da, eta erregularki jarraipen birologikoa egitea eskatzen da.
LB sindikatuaren arabera, ekoizpen moduak berak areagotzen du gaitza, eta Frantziak ezarritako neurri horiek hazkuntza eredu industrialarentzat eginak dira, eta ez kanpoan hazten dituzten hegaztientzat. Etxalde industrialak 30.000 hegaztiko etxaldeak izan daitezke, horrek beste kudeaketa bat eskatzen du LB-ren arabera. Gaizlatuta berriz, Eusko Jaurlaritzako lehendakari Inigo Urkulluk pandemiaren gordinean ditutako hauteskundeek jarri zuten mugarria postabidezko botoari dagokionez 2020ko uztailaren 12an. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erroldaren 7,3% bozkatu zuten formula horren bidez, 125.255 boto emaiek eta marka ezarri zuten koronabirusaren beldurrak 3 puntu igoarazi zuen postabidezko formularen aldeko autua aurreko bostekin alderatuta, baina itxura guztien arabera marka hori hautsi egingo da uztailaren 23ko Espainiako gortetarako hauteskundeetan. Ez pandemia batengatik, udako oporraldiengatik baizik. Hego Euskal Herrian 50 bulego inguru ditu Korreosek eta horietako batzuetan ohiko bihurtu dira egunotan botoa emateko eskaera egitera doazenen ilarak. Horregatik Korreoseko langileak oso kezkatuta daude, udako sasoia delako oporretakoa eta ordezkoena. Espainiako gobernuak agindu du 5.000 lagun kontratuko dituztela eta ikusteko dago haietatik zenbat izango diren hegoalderako, baina beharrinek ez dute bat ere argi ikusten postabidezko botoaren erronkari aurre egiteko planaren gaitasuna. Boto emaileak botoa gutun azalean sartua duenean berriro bulegora doa ura jasoko dutela bermatzera. Maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeetan 76.000 boto eman ziren postabidez Hego Euskal Herrian esaterako, baina kopuru hori txiki geratuko da uztaileko beroarekin batera egitekoak diren hauteskundeetan. 107.000 boto ingurura igo zen postabidezko botoa hegoaldean 2016ko Espainiako gorteetarako hauteskundeetan ekainaren 26an. Orduan ere oporren gertutasunak gora bultzatu zuen postaren aldeko autua, baina kopuru hori ere erraz gaindituko da aurtengo uztaileko deialdian. Korreosen dagoen sindikatu handienak izan ere grebarako erregistro bat egin du posten aurreko egunetarako eta Espainiako gobernua estutzeko tresna gisa baliatzen ari da kontratazio gehiago egin daitezen. Eta gortetarako bozak aipatuta, Espainiako gobernuburu Pedro Sánchezen bat-bateko iragarpenaren ostean, berehala ekin zieten alderdiek Espainiako gortetarako hauteskundetarako lanei egin beharreko bat da bozetarako zerrendak osatzea, eta behin betiko listak aurkeztu dituzte asteburuan EAJak, Euskal Herria Bilduk eta PSOEk hirurek ere utzi egingo diete azken legealdiko izenik sonatuenei. Besteak beste zerrendaburu izango dira hiru alderdiek kongresuan izandako azken eledunak, Aitor Esteban, Mertxe Aizpurua eta Patxi López. Euskal Herria Bilduk larunbat goizean aurkeztu ditu hauteskundetan koalizio sobiranista ordezkatuko duten hautagaiak, militantek mahai politikoaren proposamenak onartu ostean zerrenda guztiek 187ko babesa jaso dute gutxienez. Koalizioak jarraitutasuna eman nahi izan dio azken legealdiari eta duela 4 urteko zerrendaburu berak aurkeztuko dituzte kongresuko bozetara. Iñaki Ruiz de Pinedo Arabatik, Oskar Matute Bizkaitik, Mertxe Aizpurua Gipuzkoatik eta Abel Pozu eta Nafarroatik. Finean, herritarren bizi baldintzak hobetzeko neurri horiek guztiak ez lirateke posible izango ezker subiranistaren indar eta bultzadari gabe. Horregatik argi diogu, ez dela gobernu aurrekoiarik egongo ezkerreko subiraniston parte hartzeri gabe. Katalunia eta Euskal Herriko ezkerreko independentismori gabe ez dagoela gobernu aurrerakoirik estatu espainolean. Legegintzaldiaren giltza izan gara, 4 urteotan, eta uztailaren 23ko hauteskundetan erabaki garriagoak izateko borondatearekin aurkezten gara berriro. Gure hizkuntza eta gure kultura defendatuko ditugu iraganera eta zuri beltzera eraman nahi gaituztenen aurrea.
Maiatzaren 28an iragandako hauteskundez berriz, Donostialdea eta Bidasoa Oiartzun hautesbarrutietako udalerri guztietan berriz ari dira egiten udal eta foru bozetako boto paperen zenbaketa Donostialdeko hauteskunde batzordeak hala aginduta azaldu dutenez Stop alderdiak jarritako errekurtso bat da arrazoia eta 14 udalerriri eragin die. Stop auzokraziaren arabera aurreko ostiralean Donostialdeko hauteskunde batzordeak ez zuen behar zuen lana egin datuen bidalketa egiaztatzerakoan. Hala, alderdiak errekurtso bat aurkeztu zuen prozesua berriz egin zedin. Ura onartu du batzordeak eta kontaketa berriz egitea erabaki dute. Alderdiak beste 2 errekurtso ere aurkeztu zituen Bizkaian zenbaketa batean ordezkaritza izatea galarazteagatik eta 11 aktatan topatutako ustezko irregulartasunengatik. Nafarroatik datozen azken berria ison, PSN-ren Nafarroako presidente gai Maria Txibitek argia azaldu zuen nortzuk nahi dituen koalizio gobernu batean, geroa bai, eta zurekin Nafarroan negoziazioak hasiak ditu bitalde horiekin, baina bien bitartean gainerako alderdiekin ere bilduko da. Ostegun goizean UPN-ren txanda izan zen eta iragarri dute Euskal Herria Bilduko kidekin ere elkartuko direla. Haleren Ramon Alzorriz sozialisten antolaketa idazkariak adierazi du, ez dutela gobernu akordiorik egingo ez batarekin, ez bestearekin. Egoeraren analisia egiteko Martxelo Diaz Garako aktualitate erredaktorea dugu kameraren beste aldean. Eguerdion, Martxelo. Kaixo. Tira, aipatu legez, PSNek ez du UPNrekin akordiorik egingo eta Euskal Herria Bildurekin bilduko da hasiera batean ez zuen koalizio subiranistarekin biltzeko asmorik, zertara dator asmo aldaketa hau? Bueno, ni uste argitako, PSNek bai geroarekin, bai kontigo zurekinekin akordioa nahi duela eta horretara mugatu nahi duela. Baina parlamentuaren zenbakiek argi eta garbi erakusten dute gobernua osatu ahal izateko gutxienez EH Bilduren abstentzioa beharko dutela bozketa hori ematen den. Naiz eta PSN-ren asmoa da EH Bildurekin ahalik eta harreman gutxienekoa izan, gutxieneko bilera horiek egitera behartuak izan dira. Honekin batean uste ere eman nahi dutela olako irudi bat, alderdi guztiekin hitz egiten dutela, naiz eta guztiekin akordiorik ez dute. Behin eta berriz lehenesten dute beraien akordioa bakan edo soilik geroa bairekin eta kontigo zurekinekin izango dela, baina ziren akordio horik ez dela izango adierazteko modu publikoan. Hor ikusten dena bada EH Bildurekin ere antzeko jarrera izango duela Txibiteren alderdiak. Ere, zer da atera dutena edo argazki horren erakuslea da baita ere? Bai, hori azkenean, pixka bat negoziazketarako prest daudela eta alderdi guztiekin hitz egingo dutela, ikusteko dago oraindik PP-rekin bilera egingo duten ala ez, baina ez dago ere hori baztertzerik eta gero geratuko zen Voxekin ez dutela inolako hori harremanik izango, baina bestela bai PSN-ren asmoa bada hori, irudikatzea alderdi guztiekin hitz egiteko prest daudela, baino gobernua osatzeko akordiorako bakarrikan edo soilik gero bairekin eta kontigokinekin prest daude sinatzeko. Bai, izan ere jakina Txibitek ez duela nahikoa geroa bai eta kontigo Nafarroaren babesarekin eta beharrezkoa lukela berez UPNren edo Euskal Herria Bilduren abstentzioa gobernu osatzeko, zer espero genezake gaur-gaurkoz? Ni uste aurreko 4 urteak kontuan izaten baldin baditugu, ikusten dugu EH Bilduk ezinbestekoa izan dela Nafarroan gobernu edo politika aurrerakoiak aurrera eraman ahal izateko, eta zentzu horretan gaur egun parlamentuak dituen zenbakiekin ere antzeko jarrera edo antzeko eszenarioa ematen da. Beraz, modu batean ala bestean agintaldiaren ibilbidea luzatzen den heinean, PSN eta EH Bilduk hitz egin beharko dute eta hori eskenatoki guztietan horrela markatzen dela. Egia da orain estatuko PSOE ez zaiola interesatzen EH Bildurekin akordioak irudikatzea eta zentzu honetan ikusten dugu legako bazterkeri moduko bat ematen ari dela. Hori gauzatzen ari da gehiago udaletetan, ikusten dugu
horrek ikusten dana da gobernu osaketa ere hauteskunde espainolak haratago joango dela, hoien ostian egingo dela, eta, bueno, beraz, hor badaukagu horrendikan aste desente, hilabete desente, akordio batera heltzeko, ez? Baina, bueno, lehenengo data bitxia edo lehenengo data esanguratsua parlamentuaren osaketa da, ostiral honetan, eta larumatean udaleketa. Bai, ez da, izan ere udaletako, ez, gobernu horiek, edo, kargu hartze horiek larumatean emango dira, eta horre bada presarik, ez da, Iruñan PSnek gehiengo aurrerakoi baten artikulazio batetik kanpo utzi nahi du Euskal Herria Bildu kasu honetan ere, eta horixe, ez, 17ra begira zein dugu panorama Nafarroako hiriburuan bertan. Bai, nizat argita garbi dagoela, PSnek, egin duen autua da, azken egin duen autuaren lehenbiziko ondorioa izango dela UPN Iruñeko udalean gobernatuko duela, ez? Eta ez bakarrik Iruñean, baina ere Barañain eta Eguesibarren eta beste udalerri batzutan. Azken finean, Barañain eta Eguesibar, Nafarroako 3. eta 4. populazio gehien dituzten udalerriak dira, ez? Eta beraz ere esanguratsuak direla analisia egiteko garaian, ez? PSnek hori gobernua edo udala eman dio UPNeri, izan ere, beraiek egiten duten irakurketa da, parlamentuan dugun bloke hori Geroa Bairekin eta Pontigo Zurekinekin bakarrikan adosteko prest daudela, baina bi indar hauek ere nabarmendu dute beti ere, bloke progresistaren baitan dagoen lehenengo indarrari, sostengua adierazteko prest daudela. Iruñeko udalean, baita ere Barañain eta Eguesibarren lehenengo indar progresista hori EH Bildu da, eta beraz, teorian PSnek zerrenda hori sostengatu beharko zuen UPNeri edo eskubiari alkatetzak egiteko. Esan bezala, dena pixkaten usten da aztu dela, egia da PSnek hori botazuela kanpaina, baina Pedro Sánchezen hauteskunde deialdiak ere hori ere oandik gehiago korapildu duela, eta ni uste hemendikan gatzen dena arte, datorren larun behar arte gatzen diren egunetan, badirudi, EH Bilduk gaur ere agerraldia egin du, Joseba Sironek, eta negoziaziorako prest daude, hori, esan bezala, lau alderdien arteko akordio progresista bat lortzeko Iruñean, baina PSnek uku egiten balin badio eskaintza hori, eta horretan ari da une hauetan, eta aurreko egunetan, ezinezko izango da alternatiba aurrerakoi bat osatzea, eta beste lau urtez UPN egongo da agintean Iruñeko udaletan eta Nafarroko udaletan. Bai, ez aipatzen duzun bezala Espainiako iragarpenak, Gortetako bosten iragarpenak erabateko eraginari du izaten negoziaketa hauetan, eta aipatzen genituen data esanguratsu horien, ez, esperoan Joseba Sion Euskal Herria Bilduren alkategaia parkatu elkarrizketatu duzu orain gutxi, azaltzen zenuen, ez, egoera aintzat hartutan, nola erreparatzen dio halako egoerari, ez, esan duzu ere orain gutxi prentsaurrekoa eskaini duela, baina tira. Bai, pixkat ustete, orain EH Bilduren partetik eta Joseba Sironen partetik namertzen ari direna, beraiek prest daudela akordio batera lortzeko, eta akordio horik ez balin bada, PSnek duen jarreraren gatikan izaten ari dela. Ez entorretan, oso grafikoki asaldu duela Sironek, bai, elkarrizketan, baita ere gaur eman duten prentsaurrekoan, eta izan ere, EH Bildu baztertzen hasten danean, eskubiak erakundeak gobernatzeko aukerak izaten hasten da. Bazterketarik ez balin badago, akordio progresista posible da. Bazterketa ematen balin bada, UPN gaientzen da, naiz eta ez plenoan, ez hauteskundetan ez duen lortu gehiengo nahikorik. Baina, betoa ezarri du PSnek, eta, eskorra nahiz behintzat, datozen egunetan, gehatzen diren egun hauetan, jarrera aldatuko duenik. Baina, ikusi beharko dugu, azken arte badirudi EH Bildu negoziatzeko prest dagola, akordio programatiko bat eskaini du gaurkoan ere, hori ez, elkar bizitzan, aldaketak inguruan, mugikortasunaren inguruan, pixkat oinarrizko udal bat gobernatzeko beharrezkoak diren politikak oinarri duen akordio programatiko bat eskaini du, baina edukia PSNeri bosta xola zaiola eta blokeo estrategia horretan tortu dala, eta bat ere behar bada ere Madrilek ezarritako aginduei
men eginez, baina, ikusi beharko dugu zer gertatzen da, baina esan bezala PSNek jarrera aldatzen ez badu, pene berriro izango da agintean Iruñeko udalan eta hainbat udaletan ere. Ondo da, Martxelo, horixe ez, esan bezala itxaron egin barko ditugu berri gehiago, eta guzti honekin hemen utzi behar du konexioa, mi esker gurekin tartetxo hau hartzearren ondo izan eta hurrengora arte. Berdin ondo izan hurren arte. Eta politika arloko gaiekin jarraitzeko, nazioartera begira jarriko gara jarraian izan ere 9 orduz, egon da atxilotuta Nikola Sturgeon Eskoziako lehen ministro eta SNP, Eskoziako alderdi nazionaleko buru izandakoa. Atzo goizean atxilotu zuten alderdiaren finantzaketarekin eta Eskoziaren independentziari buruzko erreferendumeko kanpainarekin lotuta. Hasieran Eskoziako poliziak esan zuen 52 urteko emakume bat atxilotu zutela eta gero BBC kateak bai zuen Sturgeon zela atxilotuan, 9 orduren buruan, baina aske utzi zuten kargurik gabe. Eskoziatik Italiara Silvio Berlusconi hildan, azken hamarkadetan Italiako politika beste inork ez bezala baldintzatu duen presidentea, 86 urte ez zituen, eta Milangosan Rafael erietxera eraman behar izan zuten joan den ostiralean, leuzemia kroniko baten ondorioz haren osasunak okerrera egin zuenean. 2020an COVID-19 positibo eman zuenetik hainbat aldiz eraman behar izan zuten erietxera. Martxoaren 27-tik 30 lehen aldiz, eta apiril hasieran bigarrenez. Aldi hartan ziun ingresatu behar izan zuten, orduan jakinarazi zuten leuzemia kronikoa zuela eta kimioterapia jasotzen ari zela. 3 alditan izan zen Italiako lehen ministro, Italia eskuineko alderdiaren burua izan zen, 1994tik 2009-ra eta 2013tik orain arte berak sortu zuen alderdi hori 90eko hamarkadan administrazioan zegoen ustelkeriaren kontrako mezuekin kanpaina egin ondoren. 1994ko hauteskundeak irabazi ostean hartu zuen Italiako gobernuburu karguan, baina hurrengo urtean utzi behar izan zuen Umberto Bossiren Lega Nord alderdiaren babesak galdu ostean. Beste bi aldiz iritsi zen Italiako lehen ministro kargura eta 2018an berriro aurkeztu nahi izan zuen, inhabilitatuta zegoen arren. Politikagintzan ez ezik auzitegietan ere bilbide luzea egin zuen Berlusconik. Lehen ministro izandakoa 2013an zigortu zuten Rubi auzian, aldi hartan 7 urteko kartzela zigorra eta bizi osorako inhabilitazioa ezarri zioten botere gehiegikeria eta adingabeak prostituziora bultzatzea leporatuta. Prostituzioa eta botere gehiegikeriagatik ez ezik ustelkeriagatik ere epaitu zuten Berlusconi. Rubi auzia lehertu eta hilabete gutxira 2013ko abuztuan 4 urteko kartzela zigorra ezarri zioten zerga iruzurragatik, baina horrere lege zirrikituak baliatu zituen ministroak eta 2006an onartutako indultu lege bati esker urtebete soilik bete behar izan zuen, baina ez kartzelan adinekoen egoitza batean gizarte zerbitzuak egin ez baizik. Enpresa mundutik egin zuen jauzi politikara eta mafiarekin lotuta egon dela salatu dute askok baita ere. Gurera bueltan Irungo Harrera sareak deituta, 10 pertsonek polizia espainolak handuen komisaldegiaren aurrean salatu zuten, migranteak atxilotzagatik jai egunak eskaini izana. Izan ere poliziaren buruzagitzak konpentsazio egunak eskaini zizkien Irungo atzerritarren eta mugen brigadako agintei uztailaren lehenetik aurrera, migratzaileak atxilotzaren truke polizia sindikatu baten salaketaren ondorioz, agindua baliogabetu eta berau sinatu zuen inspektorea zigortua izan bada ere, arrazismoak polizia espainolan duen hazkundearen erakusgarria da. Pertsona migratzaileak atxilotzeagatik, ehizatzeagatik,
Irungo komisaldegian poliziak saritzeko neurria ezarri nahi izan dutela. Oso albiste kezkagarria eta larria. Pertsona migratzaileen oinarrizko eskubideak ez errespetatzea ez da berria bidasoaldean. Baina ezin gara izugarrikeria hoetara ohitu. Ez da bidezkoa, ez da legezkoa ere. Beraz, Irungo harrera sareak herritarrei eskatzen die neurri larri hauei aktiboki erantzutea. Dagokien ministerioari eta arduradun politikoei gertaera larri honen erantzukizunak argitzeko eta behar diren dimisio guztiak emateko. Modu berean, erakundeei eta poliziari gogorarazi nahi diegu ez daudela giza eskubideen eta legediaren gainetik. Eta arrazismoaren aurka borrokatzeko. Beren agenteak behar bezala prestatuz. Inor ez da ilegala. Zirkulazio askatasuna behar dugu eta eskatzen dugu. Eta protestez, Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza lege proiektuari ezezko borobilena ematea hori izan zuten helburu iragan ostiralean Bilboko Donostiako eta Gasteizko kaleak hartu zituzten herritarrek hain zuzen Euskal Eskola Publikoa Zarrok antolatuta protestak egin zituzten iritzita Eusko Legebiltzarrean eztabaidatzen ari diren legean ez dela eskola publikoak behar duena antolatzaileen arabera milaka pertsonak parte hartu zuten. Onartu nahi duten hezkuntza legea ez dela Euskal Eskola Publikoa behar duena, baizik eta justo kontrakoa. Arrazoi ugari da Euskal Eskola Publikoaren alde egoteko. Eskola publikoa da, sare bakarra hezkuntza eskubidea bermatzen duena, eta aukera berdintasunaren alde egiten duena. Eskola publikoa du egoera desorekatuen orekatzaile, aniztasunaren ikur, inklusiboa da, eta bere bokazioa integratzailea eta unibertsala izatea da. Euskal Eskola Publikoak euskera du ardatz, eta ikaslegien euskalduntzen duen sarea da. Aldiz, sorionekoak egitasmoak deituta jendetza elkartu da larunbatarekin Iruñean 10.000 pertsona antolatzaileen esanetan Euskara nafar guztiena dela aldarrikatu duten jai giroan ikusi. Nafarroa euskara da. Iratze, Zirauki, Barazoan, Oibar, Sartaguda, Larraga, Usue, Maineru, Mendavia, Aleze, Garizoan y Azkoien. Goiza primerakoa eta oraingo mobilizazioa ikusten duzuen bezala oso jendetsua, ia 10.000 pertsona edo 10.000 pertsona inguru, eta oso pozik ez, behin da berriz esaten duguna errepikatzen dugu, euskara dela nafar guztiona. Nafarroa osoko laguna bildu gara hemen, oso manifestazio koloretsua eta jai girokoa izan da, hori nahi genuen eta hala izan da. Eskerrik asko, zorionekuak gu! Ezin da gozatu euskarari gabeko Nafarroa. Euskara miretsi bainoago erabili behar dela eta horretarako aukerak eta baliabideak behar direla aldarrikatu zuten larunbatean milaka lagunek Iruñeko kaleetan sorionekuak egitasmoak dituta. Hain justu mobilizazioaz aritzeko kameraren beste aldean dugu Xabi Garzia sorionekuak egitasmoko kidean. Eguerdion. Kaixo, egunon, bai. Kaixo, tira, zer baino lehen konta iguzu, Xabi, zer valorazio egiten duzuela larunbatean asteburu honetan Iruñean hizkuntza eskubideen defentsan gertatutakoaz? Beno, oso valorazio positiboa egin behar dugu, irudiak besterik ikusi ez dago, zenbat jende bildu zen, eta jendearen aurpegietan ikusten zen, alaitasuna, zoriontasuna, postasuna,
eta erakutsi genuen etorkizunerako badagoela gogoa benetan Nafarroan guztiok hizkuntza berdintasunen bizitzeko eta euskaraz bizi nahi duen herri bat badaukagula parez pare eta horri heldu beharko zaiola hurrengo urteetan. Bai ez, larunbateko irudiak ikusterik besterik ez dago, egitarau zabala prestatu zenuten oso, eguneko ekitaldi nagusia, baina arratsaldeko manifestazioa izan zen hor Euskara Nafar guztiona irakur zitekeen lelo nagusi bezala, zein mezu edota aldarri gailendu ziren mobilizazioan ez, zer irakurketa egiten duzu Euskarak Nafarroan bizi duen uneko egoeraz? Beno, Euskaren egoera ez da gozoa Nafarroan, baina ez du errezignazioarekin lotu nahi, baizik eta etorkizunarekin lotu nahi dugu, ilusioarekin, harrotasunarekin, irulegiko eskuak erakutsi zigun Euskara hemen bazela, eta hemen egun bada, eta izango da, eta hori aldarrikatu genuen larun batean, milaka eta milaka lagunek, eta horri heldu beharko zaio laster batean, ez? Herritarrak Euskararen aldeko bultzada horretan egin dute, eta horri erantzun behar dio urgentziaz Nafarroak eta laster osatuko den Nafarroako gobernu berriak evidentemente. Bai ez, esaten zenuen nola baden momentua ez, etorkizunera begira jartzeko, eta konplexo izaten ari da oso justu ez hauteskundeak iragan berritan, osaketa ezberdinak zermezu duzuelarazteko sorionekuak egitasmotik alderdiei? Herritarroi kasu egitea, herritarrok aukeratu dugu gobernu aurrerakoi bat egon behar dela hurrengo legegintzaldian, baina aldaketa eta aldaketa gehiago espero dugu, eta aldaketak euskaratik pasatzen dira, eta urratsak eman behar dira euskararen normalizazioan, jendarte justuago baten alde, jendarte berdintzaleago baten alde, jendarte kohesionatuago baten alde, azken finean, demokrazia hitz egiten digute, baina euskaldunok ez dugu demokraziarik pairatzen, eta horri erantzuteko behintzat ofizialtasunen norabidean urratsak eman beharko ditu hurrengo gobernuak, eta inmediatoki gure ustez esaterako zonifikazioa gainditu beharko litzateke Nafarroan, benetan Nafar guztion hizkuntza eskubideak berma daitezen. Beraz, orain zer pauso ematea dagokizue sorionekuak egitasmotik? Oraindik egia esan ez dio bueldu hurrengo etapari, inflexio puntutzat jo genuen hau ez da ezeren hasiera ez amaiera, baina egia esan ez dio erronkari planteatu gure buruari. Esatea bai badagola azaroan Euskalgintzaren Kontseilua badaukala hitzordu garrantzitsu bat deituta, azkeneko hilabeteetan jasaten ari garen oldarradi judizial osoari erantzuteko, eta horrekin ere bat egiten dugu, jakina, iruditzen zaigulako, badela garaia, euskaraz, normaltasun osoz, bizializatea leku guztietan, Euskal Herri osoan, inolako ingerentziari gabe, eta zorionekoak dinamikak ikusiko hurrengo aste hilabetetan zer planteatzen duen, baina hasieran esan ez nuen dei bat zela, zorionekoak dei bat da herritarrei harrotasuna adierazteko, eta uste dugu hilabete hauetan guztietan, urtarrietik ona manifestu aurkeztu genuenetik, harrotasun hori Nafarroaren luze zabalean ikusi ahal izan dugula. Bada iritsiko diren berrien zain eta baita ere hizkuntza eskubideen aldeko mobilizazioetan parte hartzeko deia eginda hemen utzi behar dugu konexioa. Xabi, mila esker gurekin tartetxo hau hartzearren, hurrengora arte. Hurrengora arte bai. Eta gauzak horrela direla kultura arlora egingo dugu orain jauzi. Geroz eta gutxiago falta da Euskal Herria zuzenean festivalerako. Ekainaren 30ean, uztailaren 1ean eta 2ean izango da Irisarrin, eta jaialdiaz aritzeko Irati Fernandez antolakuntzako kidea dugu kameraren beste aldean. Kaixo? Ez dakiten zuten didazuen? Aurrera jarraituko dugu bestela eta laster bueltatzerik daukagun. Izan ere, Iruñean asteburuak festa girorako parada handia ekarri du, auzoetako festak, sorionekoak ekimena eta txirrinkona bizikleta topaketa. Hala ere, tamalez, Errotxapeako mugimendu feministak eta jai batzordeak asteburuan izan ziren eraso sexistak salatu dituzte erne. Asteburuak agenda potoloa ekarri du Iruñean eta festa giroa nagusi izan da. Errotxapean, Lezkairu eta Sarrigurengo festak izan dira.
Zorionekuak aldarri eta jai giroko eguna ospatu du larun batean, eta hori guztia gutxi balitz, bizikleten masa kritikoak txirrinkona asteburu topaketa antolatu du. Penintxula Iberiko lagun guztiek hitzordua egin zuten bizikleta biziaren erdigunean paratu eta bertze bizi eredu bat aldarrikatu asmoz. Hitzaldiak, bizikleta tuneatu eta konpontzeko tailerrak, bike poloan asteko astapen tailerra, zizkamizkak eta otorduak. Baina batez ere masa, musika eta bizikleta ezker eskuin hiriko zokoetan barrena. Tamalez, asteburu alaiaren alde ilunare ikusgai izan da Errotxapeako jai esparruaren antolatzaileek egin duten salaketan. Itu, Mikel, Imanol, Arit, Jon, Xabi, Aitor, Juan, Josu, zu eta zu, zuek duzue zeregina. Zuen lagun bagosoak eta pelmak identifikatu eta eraman itzazue etxera. Hemen ez ditugulako nahi. Eta zu erasotzaile aurrean izango gaituzu. Bat gauean, txoznagunearen itxiera aintzineratu behar izan zuten, izandako hainbat eraso sexistengatik. Festa gazigozoa hortaz, Iruñean. Eta orain bai, Euskal Herria zuzenean, festivalari heltzeko Joana Barbier eta Irati Fernandez ditugu kameraren beste aldean. Kaixo? Egunon. Kaixo, tira, Euskal Kultur sorkuntza erdigunean jarriko da beste behin ere, baina beste jatorri batzutako artistek eta taldek ere aberastuko dute aurtengo egitarauan, zer azpimarratuko zenukete? Hori da, urtero lehentasuna emaiten dugu bertako taldeak, baina entzatzen gira ere kanpoko talde batzuen jaraztea. Eta hautaketa bat egiterakoan, estiloari begira, hitzei begira eta zentratzen gira. Eta urtean ukanen ditugu estiloa initzitakoak, beraz punk, funk, elektro, estiloko talde bat frantsesa, Mad izenekoa. Gero brasiletik badugu Soulfly metal taldea, rapero batzuk, Parisekoak, ele bat mandarinete tolosakoak, FM Belfast, Islandiarrak, hauek ere elektro-pop estilokoak, hainitz estilokoak eta beti gainera horretaz aparte musika eskaintzaz harago badoa festivala bera tartean hitzaldi eta tailerrak ere badira, kasu honetan zer ildori eman gura izan diozue garrantzia aurtengo honetan? Badirudi konexio. Kontzertuek protagonismo hartzen dute nahi eta nahi ez, baina bai. Tira, aurrera jarraituko dugu ez dakit konexioa ondo dabilen, beraz saiatuko gara kirolei heltzen orain, eta ikusiko dugu aurrerago egin genezakeen kirolean murgilduta izan ere, badaukagu Gasteizera joateko paradan, ikus ezagun zertan aritu diren Arabako lankideak. 2017an Ekitarrak kirol taldeak Saskibaloi proiektu inklusibo bat martxan jartzea erabaki zuen. Ekitea deitu zion. Azken 3 letra horiek tea buruzkoak dira. Espektro autistaren nahazmendua. Ia kide guztiak autistak dira. Gainerakoek desgaitasun intelektuala dute. Ekitearen helburua da neska eta mutil horiek ahalik eta modu autonomoenean jolasteko gai izatea. Saskibaloiko lehiaketa hauei esker, harreman sozialak eta autoestima hobetzen dute, lagunak egiten dituzte, taldean jokatzen eta arauak betetzen ikasten dute, maila fisikoan eta koordinazioan aurrerapenak lortzen dituzte, eta frustrazioa kudeatzen ikasten dute. Gure azkeneko helburua da jokalari hauek talde normalizatuetan sartzea. Aurten izan ditugu 2 jokalari gurekin jolasten, bat kadete taldean eta beste bat seniorrean. Guretzako da garrantzitsuena, beraiek pozik ikustea eta
eta gero irabazten bada hobeto, baina ez du gehi inporta. Bai, oso beharrezkoak dira, zeren ez daude aukera anitz hauentzako eta talde gehiago sortu beharko lirateke Euskadi mailan. Sánchez zaizkiz kanartaz asko. Eta ze talde... Ekitea. Eta hori zuri gehien gustatzen zaizu? Gehien, bai, mila esker, oso ondo. Zazkiban loian, asko gustatzen zaiz, biko, LeBron James, asko zaitu jugatzea, baskibola eta naiz ekitea, bendika, etori, Van Gorka, etc. Denbora asko jolastu dut. Eta kirolean murgilduta azken egunotan jaso diren azkenak gure ganatzeko kameraren beste aldean dugu Ane Urkiri kirol kazetaria, kaixo Ane? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira hasteko arrauna zarituko gara, izan ere Donostiarra izan da garaia Euskadiko txapelketan, zer da azpimarratzekoa hemen? Azpimarratzekoa ja arrauna denboraldixea astear dagoela eta igartzen dela irrika berezi bat, bai hemen mintzat kostaldian, beti izaten da berezia udia arraun txapelketak egoten dialako, eta esan bezala, asteburu honetan Euskadiko txapelketa lehiatu da Ondarruko uretan, eta emakumezkoenetan Donostiarrak irabazi dugu. Egiz esan, liga hasi aurreko txapelketetan, bai Gipuzkoan, Euskadiko txapelketan, trainerietan ere bai oso maila ona erakutsi dugu Kaiarribak eta Euskadiko txapelketa ere bere ganatu dugu, hori 6 segundu aterata. Hirugarren izan zen arraun lagunak, lehenengo txandan aritu ziren Donostiako beste ontzi hau, eta esan bezala, hiru hauen artean lehia ikuskizuna, eta agian koizko alberago gelditzu zen kasu honetan Tolosaldea. Azpimarratzekoa baita ere, bi aste barru hasiko da Euskotren Liga, uztailaren batean, eta horten lehenengo aldiz 8 traineru arituko dira lehen mailan, eta beraz ikusteko dagoen nolako ikuskizuna izango den, eta zer ematen digun berritasun honek. Oaingoz esan bezala Donostiarra oso indartsu, Orixo iazko liga garaia eta Kontxako banderaren irabazle ere bigarren izan zen Euskadiko txapelketan, eta arraun lagunak iaz Euskadiko txapelketa irabazi zoana hirugarren. Eta asteburu honetan gogoratzearren Ete liga hasiko da, emakumezkoen bigarren maila esango den liga hori, arrobiko taldeak arituko direnak, eta ikusi beharko da bai, Euskotren Ligako berritasun honek nola eragiten dion Ete ligari ea ez dion ahultzen, eta ziurgabetasun honetan ea bintzat denen onurarako erabaki izaten da. Bai ez, datozen estropaden zaingaiz aldatuta Ane, Euskal pendatloia jokatu zuten atzo Tolosako zezen plazan, eta emakumezkoetan Arruti Arbelaitz bikoteak irabazi du, ez da nola iragan zen pentatloia? Bai, irabazleak iazko berdinak izan zian, Arruti eta Arbelaitz, eta nabarmentzekoa, iazko euren errekorra hautsi zutela, minutu bat pasatxoan, sekulako maila erakutsi zuten hiru bikoteek, aurten ere 3 bikote aritu dira, berritasun nabarmenena Errekondo eta Fernandez de Barrenak osatutako bikotea, bai eta Orbekin aritu zen Martinezena ere, maila ikusgarria eman zuten, esango noan baita ere, emakumezkoen pentatloi hau ere egonkortze bidian dagoela, hirugarren edizioa da, lehen edizioan 2 bikote aritu ziren, eta iaz eta aurten 3 bikote aritu dira, 4 ziren aritzekoak, baina bikote batek ezin izan zoan lehiatu, eta beraz, ikusten da badagoala hor herri kirolaixak emakumezkoetan ere, plaza hartzen dozela, Tolosan jokatu zen 3. pentatloi hau, eta benetan ikusgarria izan zen, eta nik uste mugarri izan daitekela, edo mugarri izateko bidian duala, eta benetan pozgarri da emakumezkoak ere ikustia esan bezala plazan, protagonistak izaten, eta gainera benetan ondo lehiatzen eta ikuskizuna ematen inolako konplejurik gabe. Eta konexioarekin bukatzeko berri izane, Pirinioetako Turreko azken etapa bertan bera geratu da, lasterkarien segurtasuna bermatzeko, zer da gertatu dena?
Bai, gatoz albiste hon batetik, pentlatoiko antolaketa eta abarretik, eta kasu honetan tamalez Pirinioetako turreko azken eta hirugarren etapa bertan behera geratu zen, lehen eta bigarren etapa irudi tamalgarriak ikusi zialako, errepide itxi gabe, txirrendularientzat hor irudietan ikusten da Laboral Kutxako Jurani Blanco txirrendularia, autoak kontrako direkzioan, esan bezala, ibilbide itxi gabe eta laster korridoreentzat arriskutsua zian egoeratan lehiatzen. Ja bigarren etapa Bizkaia Durango izan zen, eta Jumbo Visma bai kexatu zen taldeetako bat, horrela ezin dela lehiatu esanez. Antolakuntzatik ez, uzi kolektibotik, hau da, World Tourreko karrerak antolatzen doan elkartetik laga dute bertan behera lasterketa hau, antolakuntza bati baldin bazen korritu egingo zen, da hori da, nabarmendu behar dana, antolakuntzako zuzendariak esan doalako, ea emakume hau ze pentsatzen duen, pentsatzen duen Frantziako turrian lehiatzen dozela, ez dela hola, hor ikusten da irudietan ikusten da zelako lotzagarri izan zela, eta lotzagarri are lotzagarriago antolakuntzatik helarazitan mezua, ez esaten ez dela turra eta baldintzak honek diala, eta ez pentsatziak beste baldintzak eukiko dauenik. Honen erantzunetako bat Bizkaia Durangoko Catalina Sotok esan zoan, turre izan edo ez horrela antolatu baino hobe dela ez antolatzia, eta emakumezkoen txirrendularintzan aurrera pasoa beste bide batetik eta errespetu handiz tratatzia. Beraz, kasu honetan irudi tamalgarri hauekin amaitzen dugu gaurko tartia, baina izan daitezele bai, mugarri ere bai, keixa hauek benetan emakumezkoen txirrendularitza ere balorian jartzeko eta oroar txirrendulariak, nik uste olako lasterketak ezin dela antolatu txirrendularien babes espaldin bado, segurtasun espaldin bado bermatuta. Eta kasu honetan izan, emakume izateagatik edo ez dakit, baina benetan irudi tamalgarriak. Hala da, Ane, eta esan duzu bezala, alako irudi hauekin, hemen utzi behar dugu konexioan, esker mila eta hurrengo arte. Hurrengo arte, placer bat. Berdin. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko solasaldiari ekiteko, beraz ez zaitezte urruti joan laster baikara bueltan. Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara, kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara, baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia bertakoa? Guzti horretaz, hitz egiteko, erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Haupa, gutatxas gara, Paperezko Tigrea abestia entzutera gonbidatzen zaituztegu 11 telebistan. Musikaz bizi, saioan.
Bada, ordu bata iritsi dela, heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Arantza Gutierrez eta Carlos Renedo, ondo etorri. Biei. Eta hasteko hitzingo dugu nola poliziei jaiegunak eskaini izan zaizkie Irungo komisaldegian atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera, badaukagu bideo bat gaia kokatzeko eta helduko diogu. Pertsona migratzaileak atxilotzeagatik, ehizatzeagatik, Irungo komisaldegian poliziak saritzeko neurria ezarri nahi izan dutela. Oso albiste kezkagarria eta larria. Pertsona migratzaileen oinarrizko eskubideak ez errespetatzea ez da berria bidasoaldean. Baina ezin gara izugarrikeria hoetara ohitu. Ez da bidezkoa, ez da legezkoa ere. Beraz, Irungo harrera sareak herritarrei eskatzen die neurri larri hauei aktiboki erantzutea. Dagokien ministerioari eta arduradun politikoei gertaera larri honen erantzukizunak argitzeko eta behar diren dimisio guztiak emateko. Modu berean, erakundeei eta poliziari gogorarazi nahi diegu ez daudela giza eskubideen eta legediaren gainetik. Eta arrazismoaren aurka borrokatzeko. Beren agenteak behar bezala prestatuz. Inor ez da ilegala. Zirkulazio askatasuna behar dugu eta eskatzen dugu. Atzo Kerrezonabil egindako protesta, gertakaria usalatzeko, iragan astean ikusi genuen berria, ez dakit, zer sentitu zenuten ez, talako hau ikusita? Amorrua sentitu nuen ez, eta gainera hori militante antirrazista moduan sentitu nuen, gutxienez, hau agertu dela horrela salaketa egon dela, eta badakigu, baina jakin badakigu olakoa gertatzen direla, ez? Eta hemen, saria zen egun batzuk, eta guztioi eskandalagarria iruditu zaigu, ez? Baina pentsatu behar dugu, ere beste leku batzuetan, gure Bilbo handi honetan ere, batzuetan zure azalagatik bakarrik identifikatua izateko eskubidea dute, susmagarria zara, eta gainera, gero eta gehiago hori ere lantzen ari da, ez? Aurreko udal hauteskundetan batzuek ere erabili zuten segurtasuna eta segurtasuna lotu zuten migrazioarekin. Orduan badago hori susmo bat, eta nik irakurri nuenean albistea gogoratu nuen duela urte batzuk El Correo egunkariak hitz egiten portuan, Bilboko portuan, ziren migratzailei buruz, atera zuela argazki bat, zela polizia bat txakur batekin, eta izenburua zen a la caza del migrante, a la caza del emigrante. Orduan, ikusten denez, orain atera dela salatu da, baina nolabait ere kontuan hartu behar dugu hau gertatzen ari dela, ez? Gertatzen ari dela bai hemen, Irunen lehen esaten zen nolabait polizia frantsesak egiten zuela, ikusten dugu hori gertatzen dela beste aldean, eta benetan eskandalagarria dela, eta bagaude pertsona askok esaten dugunak ez gure izenean ez egiteko alakoak, ez? Eta orduan, benetan kontuan hartu beharrekoa, eta nire ustez, ja momentua da, ere protokolo antiarrazistak sartzeko polizian, ez? Gero, behar da komentatzen dugu polizia eredu berriak behar ditugula, eta horretan ere izan behar dela, beste leku batzuetan egin den bezala, protokolo, arrazaren kontrako protokoloak jarri behar direla, udaltzaingoetan, ertzaintzan eta hainbat Izan ere ardura dunek gero eman dituzten adierazpenez arago, ez, hau gertatu egin da, eta hor norbait izan da, ez, arduradun bat, halako agindu bat bidaltzen komisaldegira, eta tira naiz eta gero atzera bota orduz batzuez indarrean izan zena ere. Bai, nik uste lehenengo dela kezka bere, nola da posible 2023an, arduradun kasometan poliziako arduradun batek, dagoela jarrita hor ere bai, konfiantza asko ere bai postu bat moduan, pentsatzea ideia ona dela legala, zilegia, jartzea horrelako iragarki bat komisaldegi batean. Hori da, lehenengo, alerta izugarri bat, porque ez da zer gertatu dena atzetik, edo, daudela sari bat enkubierta, izan da, proposamen bat, publikoa izan dena. Eta nik uste dut horrekin ere bai, arduradun politikoek bestelako ardurak ere hartu behar dituztela. Uste dut ez dela kasu bat isolatua, Arantzak esan duen moduan,
uste dela praktika bat nahiko zabaltuta poliziaren artean, mugan igual larriagoa dena, igual pilatzen direlako pertsona arrazaritxatuta migrante gehiago, baina, bueno, Bilbon ere egunero salatzen direlako gertaerak Bilboko kaleetan. Orduan, bada praktika bat dagoela nahiko normalizatua. Eta agian ere bai, ezin dugula eskutatu, izan aldera bai gure jendartearen islada bat. Hau da, rasismoa dagoela oso sustreituta gure euskal jendartean, eta poliziek ere horri erantzuten dute eta egiten dute modu oso normalizatua. Eta nik uste dute protokoloa beharrezkoa dela, baina protokoloarekin batera formakuntza. Hori lehenengo eskutabea da, formatzea botere armatua izango duten pertsonak. Gai honekin jarraitzeko hain justu Anaitze Agirre dugu kameraren beste aldean, Irungo Harrera sareko kidea, ondo etorri gurera. Kaixo, eskerrik asko. Tira, aipatzen genuenaren arira ez, kristoneko arrabotsa sortu da normala denez, agindu hau argia ikusi izan duenean, prentsan eta abar nola jaso zenuten zuek Harrera saretik alako berria? Guk oso gaizki eta komunikatuan esan genuen bezala hau izugarrikeria bat da, kualitatiboki beste pauso bat jazarpenean eta arrazakerian personen deshumanizazioan, eta desde luego ez du balio bakarrik hau printzipioz individualki proposatu zuenari, migrantiak eizatzea proposatu zionari espediente bat ireki, ez dakigu zertan den espediente hori eta zen neurri dian konkretuki ez da bat ere nahikoa hori, guk esan duguna da, desde luego dimisioak behar direla ikerketa sakon bat, zuek esaten zenuten bezala ikusteko norarte dagon hau normalizatuta, norarte dan lehenengo aldia, guk ez dakigu hori gertatzen danik, aurretik gertatu danik eta ez dugu alakorik esango, baino hor ikerketa bat behar da. Bai, ez izan ere zer usten dute agerian alako gertakariek? Hombre, hor, agerian ikusten dena da, azkenean poliziak egiten ari direna da, aplikatu lege eta neurri arrazista batzuk. Azkenean esaten ari zaiena da, persona hauek ez dira personak, animaliak bezala izatu ditzazkegu, ez daukate inungo eskubiderik, eta gizarteari ere, azkenean egunero diskurso mediatikoekin eta diskurso instituzionalekin nola aurkezten zaigun gaia hori da transmititzen zaiguna. Normalizazioa, azkenean jazarpenaren normalizazioa, deshumanizazioaren normalizazioa. Eta persona hauek ez dute eskubiderik, guk esaten duguna da, persona hauek daude behartuta horrela bidaiatzea, ilegalizatu egiten dituzte, bestalde batetik esan deguna, behin eta berriro gogoratu, paperak ez izatea falta administratibo bat dela, trafiko isun bat edukitzearen parekoa, eta behira nola tratatzen ditugun, jazarri, deshumanizatu, ilegalki kanporatu, hildakoak ere eragiten dituzte politika hauek, eta bar. Osea, hau da, eta guk esaten duguna, dimisioak, ikerketa, jendarteari esan hau ez dagola zertan onartu, aldatu daitekela, ez dezagun hau naturalizatu, migratzea eta hiltzea eta horrela tratatzea ez di joazte bata bestearekin lotuta, ez da normala, ez da naturala, eta desde luego alde guztietatik eta bai individualki, bai kolektiboki honi aurre egin behar zaio. Ez, bainera egia da, gure ustezko mugen bueltatik, iritsitako azken berria agian bada hau, baina astero ez bada ez, hilabetero bada alako gertakizunen bat. Zein da egoera egun, ez? Irun inguruko mugan esaterako? Oraintxe, paso nagusietan, zubietan polizia desagertu eginda. Ez dago, baina begiratzen badezue ezkerrera eta zubi peatonalera begiratzen badezue, polizia handago gauta egun. Esan nahi da,
desagertu dira, bisualki ez dute ja egun osoko kontrol horiek ez dituzte egiten, baina Bidasoaldea, Frantzia aldean, muga militarizatua da. Eta kanporaketa ilegalek jarraitzen dute egiten. Eta kanporaketa ilegal horiek hasi daitezke bordelen norbait harrapatu, eta Irunera ekartzen dute, eta kanporatzen dute inongo desmartxarik egin gabe, eta bar. Guzti horrek berean darrai. Etzan 2018an hasi, aurretik gertatzen zen, eta ez da bukatu. Eta horren aurrean berriro diot, zeo zer egin behar dugu. Eta grabeena da, beste guztiontzako arrazializatuak ez garen guztiontzako Bidasoalde horretan normalizatzen ari dela baita ere mugaren militarizazio hori alde batetik. Eta beste alde batetik esan behar dugu, muga ez da bakarrik muga fisikoan gelditzen. Azken finean, migranteek muga beraien gorputzean daramate. Ze muga izan daiteke momentu batean autobus bateko txoferra, zeinak esaten dion zu ezintzea igo autobus ezukazulako, hori muga bada. Legea muga bada. San Franciscon gertatzen ari dana, Bilbon gertatzen ari diran atxiloketak eta espulsioak hori ere mugak dira. Esan nahi dut, argi euki behar duguna da, muga ez dela fisikoan gelditzen, ez da hori. Gauza asko dira, baina hau, hain argia, hain evidentea dan zeo zer, borrokatzen jarraitu behar dugu, eta esaten dizuet ja, datorren 17an, Hendaian egingo dira zenbait ekintza, Melillako sarraskia gogoratu nahi degulako, eta horre ikusi zen muga, baina nola hori dagoen Europatik kanpo, hor ja, izugarrikeriak ez dago inongo problemarik eta egin daitezke lasai asko. Hemen ez daukagu violentzia maila hori nahi badezue, baina hemen gertatzen ari dana da, jazarpena eta eiza. Ez, gainera izan ere, aipatzen zenuen nola berez egoera honi buelta eman alzaio eta ez, gizarte eragileetatik eta barrez, indarra badago eta bazailtzate hauek salatzen eta baita ere ez, laguntza ezberdinak eskaintzen hala ere gobernuen partetik, agintarien partetik ez da aldaketarik espero. Ez dakigu, oraingoz egin duten desde luego pauso hori, ez da nahikoa izan, eta Europatik datorkigun azken neurria esaten dutena herrialde batzuk ordainduko dute nolabait tokatuko litzaieken migranteak ez hartzeagatik, nik uste dut, okerrez banago hori entzun dut, hori da aplikatu nahi dutena, hori da pixka bat egiten dana zearekin. Kontaminazio asuntoetan nik ordaintzen dut, adibidez, Afrikako edozein herrialdetara bialtzeko nere hondakinak ordaintzen dizut eta nik ez dauzkat etxean, ez? Horrelako antzeko zeo zer iruditzen ari zait, baino personekin, adibidez, Grezia, zuri, nik, Hungria edo ez dakit, Italia edo ez dakit, dirua emango dizut, migranteak ez hartzeagatik. Hau da, Europa hartzen ari dan bidea oso itxusia izaten ari da. Orduan dauzkagu frente asko irekita, giza eskubideak ja zeroren mailan jartzen ari dialako, eta gainea guzti hori aurkezten ari zaigulako normaltzat, beharrezkotzat eta logikotzat. Eta hori da, ezin deguna, onartu inondik ere. Oso kritikoak izan behar gara, ja ezan bagara, jarraitu behar dugu izaten. Nahitzen, mi esker gurekin tarte hau hartzea arren, Hendaian 17an egingo den mobilizaziora deialdia zabalduta baita ere, horixe eskerrik asko eta hurrengora arte. Bale, mi esker zuei. Tira ez, hainbat eta hainbat gako eman ditu Anaitzek bertan ere ez, eta tira, beste eraso bat gehiago eta aipatzen zen bezala ez, nola gobernuek gogortzen baino ez dituzte egiten, atzerritarrekin zerikusia duten edozein lege eta proposamen. Nik uste dut Anaitzek esan duena, baina askoz larriagoa da, zeberak esan du nola ordaintzen da hirugarren
herriei hori kontrolatzeko migrazioa, baina ez Italia edo Grezia bezalako herriei. Ordaintzen zaie Libia, Marruekos, adibidez Marruekosekin egin den Sahararen inguruan izan da hori, ez? Txanpon modu, aldaketa edo truke txanpon moduan erabilute Sahara, ez? Eta horrek ere eragiten du beste nazio batean, ez? Eta, bueno, pues ez dute inolako arazorik eta horri guk deitzen diogu nekropolitika. Eta berak esan du hori 17an hor Hendaian edo hor mugan egongo dela, mugan, guretzat muga ezena, momentu batean, bai, inposatu ziguten, baina guretzat ez da muga, baina berriro ere ikusten dugu muga dela, ez? Horretaz aparte, bueno, esatea ere 23an hainbat pertsona joango garela, bai Bilbotik, bueno, bai Hego Euskal Herritik, Bilbo, Iruña eta Irundik eta Gasteiztik joango garela Melillara eta 24an bertako elkarte eta erakundeekin salatuko dugu duela urtebete izandako ere sarraski hori, ez? Ze hori da, zer gertatu zen gero, esaten zuten hori Marrokoko polizia izan zela, baina nork ahalbidetzen du hori, ez? Eta gainera Marrokok zer egiten du, ez? Marrokok ere egiten duena da, erabili, esaten du, presionatzeko, esaten du, orain irekitzen dut, beraiek erabakitzen duten noiz ireki. Eta hori guk horri deitzen diogu nekropolitika. Eta hori da gure gobernuek erantzuna daukate, Europako gobernuek daukate erantzukizun handia, ez? Eta horren aurrean nolabait gizarte zibila mugitzen hasi gara, eta eragingo dugu. Nik esperantza daukat, ja gauza batzuk eragin dugula, eta pasaden iraian, ja mugimendua Bruselan bildu ginen hainbat eragile, ja edatzen ari da Europan, eta ja ez gaude, ja ez gara bakarrik adibidez ongietorri refusiatuak edo harrerak hemen Hego Euskal Herrian, ez? Etorkinekin badaude beste Ipar Euskal Herrian, beste elkarte batzuk ere daude hor Ipar Euskal Herrian, badaude, estatu ezberdinetan, gu karabana migrantirekin ere egin ditugu kontaktuak, gero eta gehiago garela, eta bueno, beste gauza batzuetan bezala, honetan ere arrazakeri instituzional honi aurre egin behar diogu, eta nekropolitika hau salatu, eta bueno, lortuko dugu, edo gutxienez horretan, egongo garela, jakin dezaten pertsona batzuk, edo gizarte oso bat, edo gaudela horren aurrean, eta ez dugula onartzen Europak egitealakoak gure izenean gutxienez. Bai, ez gainera ikusten dugu nola halako edozein gertakariren aurrean agintaritzak ez batak bestari botatzen dion errua, inok ez du erantzunkizunik hartu nahi, baina hala ere ez ikusten dugu nola egunik egun, ez, migranteak hiltzen ari diren eta bar, eta justu ez, bukaeran aipatzen zen Europako neurri berri hori ez, elkartasun malguko neurria deitu diotena, eta hori ez da nola hauren lurraldetara leku aldatu nahi ez dituzten migratzaiengatik 20.000 euro ordainduta ez, badirudi arazoren bat konponduko dutenik. Bai, nik uste Arantzak esan duena, azkenean, eta plantatu dena, hartzen dira pertsonak merkantzia moduan, eta negozio bat da, eta bakoitzak egiten du negozioa, bere eskalan, eta Irungo komisaldegiak estatistika igotzeko egiten du negozioa, Marruekosek egiten du negozio bat, baina bideak ere, estatuek egingo dut ere bai negozioa, azkenean, non jartzen du kontentzioa, pertsona hauen kontentzioa, eta bakoitzak hor jartzen du arresi bat, eta horren truke nahi du kobratu. Eta gainera jakin behar dugu, bidaia hauek direla soluzeak. Mafiak daudela tartean, da etengabe, aipatu dena, muga bat, beste muga bat, eta batzutan ez dira muga fisikoak, dira, kasu askotarikako mugak dira. Eta nire kezka da hori, jakin da pertsona hauek izan duten sufrimendua, behin, aigatzea Euskal Herrira, eta oraindik laguntzea baino, batzuk ere egotea horrekin, negozioa egiten eta traba jartzen, iruditzen zait, drama bat humana, eta itxaron petsua izan behar bagara, baina egoera oso dramatikoa da.
Bai, ez hor bestak beste ere aipatzen ziren, ez? Eta, bueno, oin ere aipatugu, ez? Mugetan gertatzen aritu dena ez nola orain artean, poliziak bertan izan diren, eta gian bistosoagoa edo bai izan den kontrol hori, Frantziak esaten zuen, ez? Kenduko zituela, jendarmeak muga horietan, zubi horietan, baina hori ez nola albo batera begitza baino ez dago soluzioa, hortik ez datorrela, eta justu ere, Frantziatik ez, iritsiko da, alakoren batean atzerritartasun legearen gogortze hori ez, talentxago eiza esaten genuen, eta oraingo honetan ere errepikatu egiten da. Bai, eta gero badaude ere bai egunerokotasun horretan, ez? Ez batzuk dramatikoak, historia dramatikoak dituzte atzetik, baina beste batzuk ez, beste batzuk etortzen dira, noiz? Adegik esaten duenean behar dituela migratzaileak, merkantziak direlako, irekitzen da, adibidez, ni bizi naiz Getxon, ez? Getxon, noiz behinka pertsonak zaintzeko, gure zaintza, dago askotan emakume migratzaileen eskuetan. Eta orduan zar daitezke, baina gero muga jartzen diegu, Ze batzuetan pertsona horiek, emakume horiek, gure zenideak zaintzen dituzten emakume horiek askota etortzen dira unibertsitateko ikasketekin eta baina ez diegu jartzen diegu beste arresi batzuk. Haiek ere, badespada ez igotzeko ere eskala horretan. Ze behar dugu esku horiek, lan esku horiek merkeak, eta ikusten dugu, ez? Nik ere eskandaloso ditzen zait batzuetan, nola komentatzen dugu, migrazioa behar dugu, gu zaintzeko, migrazioa behar dugu, gure pensioak ordaintzeko. Hori ere da, merkantilizatzea pertsonak. Ez da bakarrik iztea mugak edo ustea hiltzen hor. Beste batzuetan etortzen direnean legalki, ze batzuetan, legalki etortzen baldin badira, erabiltzen ditugu ere, esklabutza berri bat dala, orain erabiltzen ari garena, ez? Eta gainera, esklabutza horretatik askok ateratzen dituzte etekinak, eta, egia da, badagoela horre ere, badagoela momentu honetan nolabait optimistak izateko, ez? Adibidez, aurreko astean ere Labi sindikatuak aurkeztu zuen bere idazkaritza antiarrazista eta ikusten ari da ere bai nola daudela ere pertsona migratzaile hauek esaten guk eskubidea ditugu, langileak ere bagara, eta hasi dira olako sindikatuetan sartzen edo antolatzen beste leku batzuetan, manteroen sindikatuak, beste gauza batzuk, esaten eskubideak ditugu. Ez da bakarrik elkartasuna baizik, eta ze gainera horietako asko, guk ikusi ezarren, etortzen dira beren jatorritik, konsientzia politikoarekin, herri konsientziarekin, eta hori ere, hor hemen ezin dugu denak zera talde homogeneo batean sartu. Orduan, horretan ere, lehen esan dudan bezala hiritarrok edo gizarte zibila gaudela, haiek ere, haien eskubideen alde lan egiten dute, eta guk batzuetan lagundu, baina ez dugu esan nahi dut, egon behar gara ondoan, ez? Hemen gaudelako eta behar bada beste ibilbide luzeagoa eta errezago daukagulako. Gure ibilbidea hainbat tokitan errezagoa delako, baina ere inoiz haien agentziak kendu barik. Hori ere batzuetan arazo ere ikusten dute, batzuetan gure diskurtsoetan. Orduan, importantea da eta nik horretan ere batzuetan fijatzen ez ikusteko antolatzen ari dira. Bai, esanguratsua da zentzu horretan baita ere ez, nola martxoaren sortzea mugimendu feministak ere ez, diskurtsoan erdigunan jartzen zuen gauzetariko bat bazen ez, atzerritartasun legea botatzearena, eta tira azken finean ere zaintza greba bat egitearekin ez, hor sektore horren barruan ez, zer kolektibo nagusitzen diren. Bai, algi da, datuetan, justoren aipatu duzu gutxegana, ez dakiz ergaitik aurrekoan begiatu nuen, autoeskundei horrela, Filipinoen kolektibo handiena Getxon dago errotatuta, errenta altuen auzoetan edo etxeetan. Horrek esan nahi du, zaintzalanak haiek egiten dutela, eta segurazki ongo dela bizitzen norbaiten behar, familia horien etxeetan. Eta gainera horre atzean egon daitezken ere, ez bakarrik eskulana, baldintzak,
inkluso ez, harreman, ez dakit, nola esan, esklabu, osea, esplotatxeriko harremanak, baina iaia esklabu moduan, zauden niretzean, bizitzeko egon berzara hemen horratuta, orduan ja baldintzak ez daude egon berzara, eta hori mugimendu feministak asmatzen duela egiten duen, diagnostikoarekin edo jartzen mai gainean hori egoera, bizibilizatzen egoera hori. Eta ni ados naiz kolektibo guztion kasuan pasatzen dela alduntzetik eta tresnak eskaini jendeak borrokatzeko bere eskubidengatik eta noski askotan ere ez, batzuk igual egiten dugula diskurtso bat eta horrekin batera saltzen ditugula besten ahotsak. Bai, ez eta bestaldetik, ez eta apur bat konexioaren hasierako ez gai horri helduta justu Bizkaiko arrazakeriakek aurreko astean okerez banabilez, jasotako salaketen bueltako txostena plazaratu zuen, beste toki batzutan plazaratutako txostenen antzekoak badira emaitzak ez, eta berriz ere agertzen da nola poliziak eragindakoak diren eraso, arrazakeriazko eraso nagusiak, ez, honekin berretxe egiten da orain arte esaten gabiltzana, ez da? Bai, hori da, ez? Eta badago hortik programa bat, aspaldikoa ditzen dela, programa de identificación de policía eficaz, eta justo estereotipo hiei aurre egitekoa, ez? Eta, hainbat lekutan aplikatzen ari dena, ez? Bakarrik estereotipoengatik, eta nire lagun batzuek esaten diate, Arantzazuk ez dakizu zer den beltz esatea, eta horregatik gelditzeko aukera daukaten, ez? Nik esan nion, ez, baina momentu batean ere Euskaldunak gelditzen gintuzten, bakarrik Euskaldunak esategatik beste leku batzuetan, ez? Orduan, empatizatzeko zera daukagu. Egia da, ez? Eta esan dute, nik ezin dute ziurtatu, Bilbo aldean egun hauetan, eta hori ikusi dugu joko olimpikoak egon diren tokietan, edo mundialak egon diren tokietan, kale garbiketa bat dagoela ere bai, eta orduan areagotzen ari dela, jendea dagoela kalean, horien artean, pertsona migratzaile asko kalean daudela, kaletik ateratzen, kaleratzeak eta berriro badaudela olako espulsioak, eta ezin dugu ziurtatu, baina badirudi hori ikusi dugulako gertatu dela beste leku batzuetan egon direla olako ekitaldiak, behar bada turrak badauka, edo turrak pasatzeak badauka eraginaz, hori ez da erakutsi nahi duten postala batzuek, ez? Baina bai, hori badago honetan eta hori oso argia dira datuak, ez? Eta, badakigu, depende zelako kolorea daukasun ere, edo delako nongoa zaren, hori bai, ez? Eta gainera horretan ere ikusi dugu nola hipokresia ere egon dela, ez? Legetan eta leku ezke zer gertatzen den, askotan badaudela lehenengo mailako errefuxiatuak eta migratzaileak eta bigarren mailakoak, ez? Bai, ez baina normalizatu egiten dira alako garbiketak moduan, ez? Esan ditugunak normalizatu egiten dira, ikusiko dugu, ez? Turra bukatzen denean, ez? Zein dugun egoera, baina horixe, ez? Erakundeek aurrera egiten dute alako kontuekin, eta Bilbon beste hainbatetan ere ziurrenik ez ikusi izan da nola batira, ez? Lo egiten zuten leku batetik mugitu beste batera, alik eta aurrunago hobeto, eta oraindik ez prekario dagoena prekarizatuago utzita, ez? Eta orduan egunotan horren argazkera izango da Bilbo. Normalean administrazioen txat, zoritzarrez arazoa ez da jendea egotea egoera prekarioan, jendea egotea kalean, edo jendeak ez izatea etxek bizitza. Arazoa da ez ikustea. Normalean hori da bilatzen dena, eta gainera apostua denean turismo munikultibo honetan, bargi dago hor orokorrean pobreak, migranteak, arraizalizatuak eta kalean dauden pertsonek ez daukatela lekua espazio horretan. Eta dago normalizatuta eta zoritxarrez arazo izan aldare bai, batzuk ere jendartean ados egotea estrategia horrekin, ze igual lotu aldute ekonomia gauzak ondo jutea eta orduan ez egotea hori visible gure espazioetan. Horregatik hain garrantzua da egotea babesare bat antolatuta, dagoen moduan ere bai Bilbon, Atxurin, San Francisco, auzoetan, dagoela babesare bat, eta gauza horiek gertatzen direnean, daude mekanismoak eta
eta ere herri mugimendutik hori salatzeko eta mahai gainean jartzeko, eta hori uste dut oso garrantzitsua dela. Baina badu lotura zuzena, hiri ereduarekin eta askotan lehen zagoera aipatu da, ez nola segurtasuna honekin bakarrik lotzen den, baina segurtasuna ere baden, ez, pertsona guzti hauek bai izatea bizitza duin bat, etxeizitza duin bat, eta ez, erekin lotzen dugun segurtasuna, eta Bilbon besteak bestez asko hitz egiten dela honen inguruan, eta bat dirudi, ez, gero ez da polizia gehiago hobeto gaudela, eta ikusten da, ez, txarrago doala kontua. Hori da, ez, eta, bueno, esaten zuten, ez, mucha polizia, poca diversión, eta hori, horrela da, ez, eta hori ez da, asuntua ez da, segurago sentitzen gara, eta ikusten dugu, emakumeok ere bereziki hori badakigu oso ondo, ez gara inoiz sentitu seguruago polizia gehiago egoteagatik, hori da, batzuek izan du zuten eredua, ez, eta hori adibidez, aurreko udan oso argi geratu zen nola kriminalizatu nahi izan zuten autodefensa feminista eta horren ordez jarri nahi zuten eredu polizial hori, ez? Ziurtatzeko segurua eta batzuetan talka egiten zutena. Eta batzuetan ez dutela ulertzen. Poliziak beldur hori sortzen baldin badu, inseguritate hori sortzen du, ez? Modelo hori. Pertsona, orduan, ez bada komunitatean sartuta, ja estereotipo edo aurreiritziekin ja baldin badago polizia hori lantzen komunitatean, nola izango da seguruago. Ez da seguruago, behar bada segurtasun faltsua sentitu aldugu, edo sentitu aldut gizarteko batzuek, parte batek sentitu aldu, baina gero benetan beste askok ez dakit, beldurra edo inseguritatea, ze badakite nola egongo direla zeratuta haien kontra, ez? Eta, bueno, pues hori ez da importantena, ez? Eta, bueno, pues eredu hori ez da nahi duguna, izan beharko zen beti esaten da, ez? Beste eredu bat, hurbilagoa, saiakerak egiten ari da Bilbon ere bai, ez? Eskatzen izatea komunitateko polizio bat, ezagutzen dena, auzokoa, eta egia da ez dela heldu edo ez dugula momentuz teleberrin horrelako albiste bat estatu batuetan gertatzen den bezala, ez? Horrelako arrazakerien zeragatik, baina, bueno, hori ere hortik pasatzen da, ez? Izatea beste eredu bat herrian dagoena nolabait kaletik eta benetan jendea hurbildu daitekeena, eta ez da bakarrik zigorra bilatzen duena. Ez que zigorra soilik ikusi dugu beste arlo batzuetan zigorrak ez duela funtzionatzen. Eta zigor gehiago ez dela ekartzen bakea, edo ekartzekotan bake bat izango da hilerrietako bake hori, ez? Eta hori nahi ez duguna da, bueno, bizikidetza eta beste elementu batzuk hartu behar ditugu. Zuk ez baduzu kalea erabiltzen uzten, ez baduzu bideak, bizitzeko bidea jartzen, polizia jarrita ezin duzu ez ere egin. Alderantziz, tensionatu egiten duzu egoera, ezke tension askotan polizia agertzeak tensionatu egiten du egoera bat, ez? Bai, ez, eta polizia eredua zen zuzen ere, badabiltza asko eta asko hitz egiten, azken asteetan instituzioetatik, bueno, kasu honetan Eusko Jaurlaritzatik, bari du diez, lan gatazka bezala hasitako arazo instituzional ere bihurtzen badabilela, ez, egia da Iñigo Urkullu, Erkoreka eta ez, kezkatuta azaldu direla, ez dakinik turraren bueltan, ez, izan ditzazketen inseguridadeengatik. Ez dut uste turrarena denik. Nik zute daudela beldurtuta, konturatu egilako, dakitena ondo. Ertzaintza barruan elemento asko pilatu dira azken urteetan, eta jala galdu dute kontrol politikoa, edo behintzat holan sumatzen ari da. Nik juiz goizean egon zentzuten, egon da, elkarrizketa bat irrati publikoan, egon dira ertzaintzaren lau sindikatuen ordezkariak. Eta nik inkluso olako espazio batean, irratian eta denbora asko egon dira, 30 minutu baino gehiago denborarekin basaltzeko euren aldarrikoan eta horrela, ni somatu dut, jarrera bat oso patriarkala, oso matxunoa eta oso infantila.
Eta hori dira ordezkariak, eta salduko dut. Euren kezka nagusia, zuten planteatzen nahi zuten irabazi, ez dakizen bat, haien nahi dute irabazi, polizia lokal, gehien irabazten den polizia lokal, erkidegoan berdina. Nik ez dakizen bat irabazi behar duda, baina izan behar, onena, gainera hori izan azalpena gugara onenak, gugara poliziente alala, orduan, gu irabazi behar dugu, argudio nahiko arraroak, gero adibidez, oso infantila prestigioaren inguruan, ez galdu dugu prestigioa, gu nahi dugu izan, zuhiltzaiak, ez medikoak, a ber, umeak edo maite omekeres edo bestela joko dizut. Ez que ez da horra, prestigioan ez da ere abazten imposizioarekin, ez? Zenko oso arraroa, eta ez que, bueno, hori, eta haiek bai aipatzen zuten, horre entre líneas, egon dela ere generazio aldaketa bat. Eta orduan, hasieran saldu zirenan, agian zeukaten bestelako zakinduna za, baina, bueno, alderdi EAJ-arekin, segurazki, bestelako atxikimendu bat, edo bestelako leialtasuna, eta hori argi izan dute, hori ja galdu dela. Eta galdu denez, ez dago kontrol hori, eta kontrola ez dagoenez, eta zoritzarra ez daukatenez, botere oso handia nahi duten gauza asko egiteko, barazo da gau mai gainean, eta turrena niretzako da gutxienekoa, badaude beste arazo batzuk, batez ere zegoetagatik funtzionarien inguruko kontrol bat, eta gaur egun ez dago. Iturrena aipatzen nuen batez ere ez, noiz aritu zezkeun agintariak prentsaren aurrean bereziki gai honekin ez izan ere aspaldidanik gizarte eragile hainbat eta hainbat ez, ari dira ohartarazten eredu aldaketa bat behar dela, zer nolako arazoak haien suertatzen, aritu izan diren urte askoan ez, eta orain artean agintariak ez genituen ikusten eredu aldaketa horren beharraz ez, hainbeste hizketan. Baina orain beldurt, atera zaie hori, kontrola ezina zaien talde bat, turra hori aitzaki bat baino ez da, ze hori, bueno, beste erabatean, eta nik hori txuten nahi nintzen, Carlos, esaten zuena, prestigioa, eske prestigioa irabazi beharko dugu, prestigioa irabazi behar duzu, hori da zerbait landu behar duzuna, ez baduzu landu izan baldin bazara, nik ikusi ditu zuhiltzaile batzuk uko egiten orden batzuk, esan dute, nik ez dut hori kentzen, ez da dagokidalako, edo momentu batean bere karrera jokoan jarri, ez dute nahi izan armak babestea, armen karga eramatea, orduan, prestigioa ere irabazten da, edo medikuen prestigioa, eta hori ez da bakarrik hori, orduan, prestigioa da gauza bat landu behar dela, eta gero beste aldetik ere talde horrekin, gertatzen ari da, hainbat lekutan funtzionaritzan, badaude ere interino taldeak eta horiek sartzen direla nolabait mugimendu sindikaletik eta da interes batzuen alde. Eta nik beti ikasi dut honetan interes partikularren gehiketa ez dela interes orokorra. Orduan, batzuetan ere ohitu garela, eta hori nik esango nuke azkenengo boladan gertatzen ari dela asko funtzio publikoan, ateratzen direla plataformak, birela sortzen dira olako plataformak eta lobby moduan funtzionatu nahi dutenak, eta, pertsona edo kolektibo batzuen interes partikularren alde lan egiten dutenak. Eta hori nik uste dut ere hausnartu behar dugula horren inguruan, ez? Ze gero eta gehiago, batzuek esaten dute idelo mioke. Eta, hori ere landu beharra dagoela. Batzuetan ere beste ikuspegi, zergatik ez dira, haiei interesatzen zaie eztabaidatzea horretaz ze eredua nahi duten, zelan izan beharko zen hori, edo interesatzen zaie, eske guk, esan duzun bezala, kobratu behar dugu udalerri aberatzenetan kobratzen den beste. Azten baldin badira horrela, ordan medikoek kobratu beharko lukete, egiten duten zerbitzuagatik, edo nire ustez, gehien kobratu beharko zutenak izango ziren garbitzaileek mundu honetan, ze ikusten dugu, baina ez dira lobby moduan funtzionatzen, eta mai gainean jarri da, baina segurazki izango da ere zerbait holan, bai, guztio gaudela hitz egiten, baina ez dakit horren atzean benetan
jaurlaritzari interesatzen sakonean tratatzea hori benetan zer nahi den, zer eredua behar den, ze horretaz pentsatu behar da, zergatik, eta horren arira, baldin bada urbila, baldin bada polizia hori urbila, baldin bada komunitatean erratuta, eta hori, bueno, pues ere prestigioa irabaziko du, baina irabazi beharko lukete. Haiek, prestigioa ez da bapatean sortzen den zerbait, eta zultzaileek eta medikoek behar bada irabazi dute, eta haiek ere geratzen zaie irabazteko. Eta gainera eredu aldaketa izatekotan ez, nola egingo duen ere ez, izan ere hainbat eta hainbat arlo ezberdinetan ikusi dugu ez, gure gobernuek nolako jarreak izan dituzten, eta lehenago aipatzen zenuenaren aritik orain gutxi ere ez, Nafarroan osasun gintzan ere eztanda izan zenean, medikuen sindikatuari kasik ez, lehenago egin zioten gobernuan kasu, eta batzen ez, aipatzen zuen lobby bezalako malako beste ariketa bat. Bai, eta nik esan gaur ere bai hori aipatzen, juiz gainean nahiko esanguratzua zen, sindikatua zeudela hor ekorrezetan, eta justo, hau mugitu duen guztia, dira sindikalak. Apizkat, arraro, baina egia dara bai, gaudela hitz egiten honen inguruan, hori sortu delako, hau da, antolaketa batzuk, arautu gabe, gainera ere berriro esango dut, jarrera oso matxunekin, hostialean euren artean ere mehatxuak, zen nahi dut, arrala dela eskatzea prestigio eta izan beharko zirenak legearen eta metodologia eta formen defendatzaileak gero kalera ateratzen direnean, ikusten da zein den atzean dagoena, euren artean irainak, mehatxuak, antolatu, baina nik hitz egiten dut inork ez dianean hautatu, niretzako, forma txarrenak hor ematen dira, eta bai dago suismo bat, dagoela deskontrol bat. Eta gainera uste dut hori elikatu dela. Guztio dakigu, zen izan den ertzaintzaren papera herri honetan, egin duten lanketa persekuzio politikoa, egon gara hitz egiten pertsona arrazalizatu garen inguruan, ertzaintzak ere, pertsona konkretu batzuekin, ideologia baten pertsonekin, eta Holanda izan ditu bere zerrenda beltzak, eta junda beraien kontra. Mugimendu langile mauminaren kontra, argi dago, dauden Tubacexeko kasua, dauden epaiketa judizialak oinarritzen dira euren ekintzetan. Eta egon diren azken hilketak, haiek, Kabakasen kasua, haiek egin zuten, eta haiek erakutsi zuten zeukaten korporatibismo bat, hor dena saltzeko orduan. Euren funtzionamenduaren arte izan da, niretzako beltzena. Eta orain hori badago ateratzen. Justu gainera, Tubacexeko langatazkarekin lotuta, ekainaren 15 hasiko dira epaiketak, badaukagu bideo bat gaiari heltzeko ikus dezagun. Tubacexeko greba mugagabearen testu inguruan antolatutako mobilizazioen arira 7 pertsona epaituko dituzte, eta fiskaltzak guztira 20 urteko kartzela zigorrak eskatu ditu haientzat. Akusatuak mobilizazioetan identifikatutako, salatutako eta atzilotutako herritarrak dira. Horietako batzuk Tubacexeko langileak dira, baina baita aiaraldeko bizilagunak ere. Alde batetik 3 langileri 36, 21 eta 18 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dizkiete. Desordenak eta agintaritzaren kontrako erasoak leporatuta. Beste alde batetik 3 herritarrentzat 4 urte eta 7 hilabeteko kartzela zigorrak eskatu ditu fiskaltzak, Zaratzoko pikete gertakariengatik, beste 6 lagunekin batera. Horrekin lotuta 2022ko azaroan Aintzanen Mendia epaitu zuten eta azkenean absolbitu zuten. Gauzak horrela, LAB sindikatuak kriminalizazio estrategia dela salatu du eta prozesu judizialen auzipetutako guztiak absolbitzeko eskatu du. Horretarako igandean ekainaren 11an agerraldi masiboa antolatu dute Laudioko lantegiaren aurrean, eguerdiko 12etan. Laneko arroparekin bertaratzeko deialdi berezia luzatu dute.
Tira ez, justu hemen ikusten dituenak badira ez, azken prentxorreko horren irudiak, baina bai ez, gogora ekartzea justu Tubacexeko lan gatazka oso luzea izan zela, eta beste behin ere aipatzen genuen ez, poliziak zer nolako jarrera izan zuen, eta hortik abiatuta ez, apurat atxiloketak egin zituzten, mordaza legea nahi beste aplikatu baita ere ez, eta orain 7 pertsonei 20 urtetik gorako espetxe zigorra guztien artean. Espero dugu, Huertas de Peralta edo mugimendu feminista anual Iruñan egon zen horren bezala absoluzioarekin amaitzea hau ez, eta neurriz kanpoko zera bada ez. Eta, zer espero dugun nolabait hauteskunden ondore edo horren inguruan Jaurlaritzako ordezkariak esaten duenean nolabait langileen mugimenduak nolabait eragin duela alderdi politiko poterean zegoen edo agintean zegoen alderdi politikoaren berakada. Hori da ikusten dutena, grebak egiten dira lortzeko gauzak, bada tresna bat eta gainera izaten da azken tresna bat negoziazioak egiten ez direnean, langileok daukagun tresna hori momentu batzuetan ez dagoenean nondik atera, eta horrez, eta nik esatu entzait eskaera hau hori dela neurri gabekoa, eta espero dugu ere honetan aurreko beste batzuetan absoluzioa egotea. Baina beste aldetik ere mozal legea hor dagoela, eta nola mozal legea batzuek gainera prometitu zuten kenduko zutela, eta nola erabiltzen ari den momentu honetan ere nolabait isilarazteko, herritarren zerak isilarazteko. Eta nola, eragina dauka olakoetan, eta orain pertsona hauek izango dute gizarte oso baten babesa, baina pertsonalean ere 7 pertsona horiek sufritu beharko dute hainbat bere gorputzean nolabait egoera bat tamalgarria dena, horrek kolokan jartzen duen hainbat gauza, eta hainbat espektatiba, daukazu nolabait espata bat gainetik. Eta, nik uste dut Euskal Gizarteak ere erantzungo duela, honen aurrean erantzungo duela, eta espero dut urrengo igandean deialdi masibo izatea eta esatea, eta, ez du zentzurik, eta bakarrik horrelako pentsakera baten barruan sartzen da, pentsatzea nolabait mugimendu langilea edo langileen mugimendua zapaldu behar dela eta amen esan behar dela zera guztietan, ez? Baina hasieran aipatzen zenuen horren harira, justu borroka honetan, bai lortu zela gizartean beste hainbat sektore ere, bat egitea beharginetik arago, eta lortu zuten, eskatzen zutena, borrokak merezi zuela erakutsi zuten, eta hala ere, berriz ere hormen kontra jotzen. Bai, gainera hemen, bigaltzen diren mezuak ere bai dira nahiko esanguratsuak, alde batetik justiziaren mezua, hau da, berez, nire ustez, delitua enpresarioak egin duenean, egin zuelako erte bat, eta, despide batzuk eta horrela, eta borrokaren ondorioz lortu zen hori gelditzea, eta berez legala izan behar zen da egitea, baina justiziak zigortu beharrean horko arduradunak zigortzen ditu langileak. Eta bestelako mezua da ere bai, poliziaren aldetik, ikusten da beti, eta Ertzaintzaren kasuan, protesta bat langile mugimendukoa dena, euren jarrera ez da proportzionala. Eta ikusten badira, kasu honetan Aiaraldeko bideoak eta horrela, ikusten da ez dela proportzionala. Eta gero ikusten da, bestelako protesta batzuk edo tortzen direnean, box edo bestelako protestekin, edo Ertzaintzak berak egiten dutenean tranbiaren mosketa, jarrera da beste jarrera bat, orduan. Badago ere intentzio politiko bat hortan. Eta nik espero dute berriro, Aiaraldean badago borrokarako tradizio bat, badago komunitate sendo bat ere implikatu dena, kasu honetan gatazka horretan, eta segurazki orain erantzungo dutela represio honi,
eta espero duzagun, izatea asolbituak. Bada, bukatu baino lehen beste gai bat labur helduta, justu asteburuetan ere eskola publikoko eragilek protesta egin dute hezkuntza legearen bueltan, justu iragan astean hasita berriz ere ekin diote hezkuntza batzordean eztabaidatzari eta hasierako azken proposamena gora bera, eztabaidatzari bai sindikatu, eragile eta beste hainbat talderekin, eta hor bai gehiengoak esaten duela batetik zehaztasun faltak badirela, bestetik publikotasuna ez dagoela bermatuta lege honekin, eta hirugarren partetik asko eta asko ere euskararen bueltan hor ere euskalduntza ez dagoela bermatuta. Ez dakit astirik izan duzen zerbait begirazeko. Bai, nik jarraitu dut eta legea orain dagoen irakurrita, hasiko naiz hasiera amaieratik, lehenengotik hori euskera ardatz moduan nik esango nuke EAJak hori leundu egin duela beste enpresioengatik, eta ja ez da ardatza izango eta ez da usartu. Bada, euskaldunizazioa edo euskalduntzea gure herrian direla 40 urte pasate eta oraindik ez da lortu eta ez da egin benetako apostua, Eta orduan, zentzu horretan hor badaude presio batzuk eta hori serion hartu behar dela, izan behar dela, esan dezagun, euskera izan da ardatza eta hortik beste hizkuntzak sartuta. Gainera badakigu gure seme-alabak direla ez elebidunak, baizik gero eta hizkuntza gehiago dakizkitela eta hori aberatsa da, Eta gero beste aldetik ere badagolako beldur bat eta badago nik daukadan beldurra da ere ikustea nola azkenean betikotuko dela sistema dual bat eta ez zaiola publikoa benetan erdian jarriko, Egia da, ikastolei egin behar zaiela olako aitortza eta badaukatela ezin dela hori ukatu eta holan, baina ere bai horrek ez dukentzen publikoa izan behar dela nolabait guztion aukerak benetan ematen dituena, Eta, hori apostua izan beharko zen euskeraz, euskera oinarrian edo euskaldunduko duen sistema, hezkuntza sistema, zeinetan publikoan denok eskubide hori, hezkuntzarako eskubidea ziurtatuta izateko publikoan benetan inbertitu eta nolabait lehenengotu zera, Gainera, orain gutxi Jaurlaritzak berak ateratzen zituen datuak etorkizunera begira, nola matrikulen kopurak asko eta asko jaitsi egingo diren, beraz hezkuntza lege honek etorkizunari tentuz heldu behar dio eta ez dakigu, hala izango den. Nik batez nik ez du jarraitu, ez naiz aditua eta ez du jarraitu eta ez dut irakurri legea, bakarrik jarraitzen dut, ikuspegia da oso Bilbotarra, gaiago nire duzoan gaiago sentatuta, lagunak daudela orain umeekin eta horrela, eta niretzako lehenengoa da diagnostiko bat egitea, niretzako hezkuntza publikoa izan behar dena, dela laikoa den bakarra, unibertsala dena, eta euskeraz izan beharko zena, hori indartu da, baina egoera, niretzako eskola publikoaren egoera oso kritikoa da. Igual da, nire pertsezioa Bilbon, nik ikusten da Bilbon gehiengoak, eneko gehiak aukeratzen duela eskola kontzertatuta. Eta hor sartu algara esaketan, baina aukeratzen dutenak eta nik ezagutzen dituenak ez dira pertsona aberatsak edo elitistak. Kontua da, dagoen eskaintza bentsat nire auzoan eskola publikoarena, ez dela ailegatzen minimora. Ez da ailegatzen minimora, da espazio bat, de contención, duen esan dugun berdina migrante de contención, nor geratzen direnak, de contención. Egoera oso kritikoa da, eta nik uste dut apostua izan behar dela publikoaren aldekoa, eta noski ere, onartuta herri honetan egon diela beste eredu batzuk komunitarioak, kooperatiboak eta horretan, niretzako ere bai, zilegiak dira, eta aitortzak behar zaile, eta gainera uste dut interesgarriak direla. Jakin da, zutaren agutxa izan behar da publikoa, baina lehenengo izan behar gara zintxoak. Egoera oso kritikoa da, eta de hecho uste dut legea beharrezkoa dela lege bat
horri buelta emateko bestela, etorkizun batean, arazoa ez da konponduko. Basate diatenez, justu hemen utzi behar dugu zuela esaldia, Arantza eta Carlos, mi esker gaur gurekin izatearren, ikusiko dugu aipatu ditugun guztiak, zer nolako bilakaera duten, eta hori eskerrik asko, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.